Nafarroa berriz altxe ekimenak antolatutako amaiurraldian 100 lagunek hartu zuten parte atzo Amaiur eta Elizondon. Benito Meniko langileen hitzarmen duin baten aldeko defentsan manifestazio jendetxo egin zen ostiralean Elizondon. Nafarroko lehendakariak Tafallako ikastetxe publikoko ikasleen ingurumen konpromiso handia azpimarratu du. Gomez kontseilaria ekipo Europa Gazte Elkarte Europeistarekin bildu da Bruselan. 787 hautagai suhiltzaile lanpostuko 45 plaza lortu ahal izateko. Nafarroko lehendakariak sozietate publikoek ekonomiaren eta gizartearen eraldaketaren oinarriak ezartzeko eragindako bultzada nabarmendu du. Bakea eta bizikidetza lantzen duten liburutegiek programak 110 tailer sustatuko ditu ekaina eta iraila bitartean Nafarroko 48 liburutegi publikotan. Iruñako udala, udaberri udako parterreak landatzen hasi da. Izurriten aurka, konposatu naturalak erabiltzeko sisteman burdin fosfato erabiltzen ari da, barraskilo eta barei aurre egiteko. Las Poderosas taldeko 14 emakumeek bizikleta eskolako ikastaro batean parte hartu dute beren autonomia indartzeko eta gizarteratzen laguntzeko. Dagoeneko online eros daitezke datorren udako denboraldirako abonamenduak Arantzadi eta Sanduzelai udal igerilekuetan. Joan den urtean abiatu zen Nafarroa berriz altxe ekimena, subiranatasuna helburua duela 500 urte Nafarroak bere lurra berreskuratzeko egindako ahalegina gogoan. Iaz noaingo bataila bezala, atzo igandean, Amaiurren, 1522an Nafarrek beren erresumaren alde egindako borroka gogoratu zuten. Hori dela eta 100 lagun parte hartu zuten antolatutako ekimenetan bai Amaiur eta Elizondo artean. 100 lagun hurbildu ziren Amaiurrera goizean, izan ere gazteluaren inguruan egin ziren ekitaldi garrantzitsuenak. Amaiurko gaztelu taldeak Amaiur, Zintzo eta Leiala interpretatu ondotik Gipuzkoa, Araba, Ipar Euskal Herria eta Nafarroko ordezkari banak hartu zuten hitza. Hala nola, Nafarroa berriz altxe ekimeneko ordezkariek Amagoia Susperregi eta Joseba Konpainsek. Amaiurko gazteluaren defentsan egindako ahalegina gogora ekarri zuten. Ekitaldi nagusiaren ondotik, Nafarroko ikurrak eskuan Arizkunera ordokira oinezko martxa bat egin zuten eta handik Elizondora mugitu ziren denak. Iriarte pilotelekuan 250 lagun elkartu ziren herri bazkarian, gero Baztango Madame Birroch taldearen musika goxoarekin gozatzeko kantaldia izan zen eta jardunaldia borobiltzeko Trikitantz taldearekin erromeria. Gainera aurrek ere beren txokoa izan zuten irrien lagunak gidatutako gunean. Azkenean hemen gaude, Amaiurraldian, ez? Esan genuen, bi aldarri nagusi zituela Amaiurraldiak, batetik oroitzea duela 500 urte hemen pasazena, ez? Gertakari historiko garrantzitsu bat Nafarroaren burujabetza galeran, baino ez denuen egin nahi irakurketa historiko soil bat. Nahi duguna azkenean da aldarrikatu 21. mendean Nafarroak, oro har Euskal Herriak beharrezkoa duela berreskuratzea burujabetza parez pare dituen erronkei aurre egiteko. Eta zentzu horretan hori da gaurkoan egitera etorri garen aldarri ozena. Euskal Herriak berreskuratu behar duela bere burujabetza. Manifestazio handi batek Elizondoko karrikak zeharkatu zituen pasaden ostiralean, Benito Meni ospitaleko langileak kalera atera ziren, eskualdeko bizilagunekin batera, hitzarmen duin bat negoziatzea eskatzen. Salatu dutenez enpresako zuzendaritzak ukatu egiten dio hori. Azken urteko hitzarmena 2020an sinatu zen, baina berria ez da iristen. Enpresak negoziatzeari uko egiten diolako. Ela sindikatuak enpresa batzordean ordezkaritzatuen bakarrak salatu duenez. Hilabeteak dira langileak hitzarmen berri baten alde borrokan ari direla. Gainera, martxoaren 28an 100 personak manifestazio egin zuten Elizondon. Aste honetan bertan, asteazkenean Benito Meniko langileak elkartaratzea egin zuten Nafarroko Gobernuko Gizarte Zerbitzuetako Departamentuaren egoitzaren aurrean.
Administrazioari exigitu diote beren betebeharrei muzin ez egiteko, Benito Ameniren hitzartuta dagoen zerbitzuaren titularra baita. Halaber, lan baldintzak eta Elizondon ematen den zerbitzua hobetzeko behar beste baliabide emateko eskatu diote. Langilek salatu dutenez, onartezina da enpresaren jokabidea, izan ere beren helburu bakarra da beren irabazi kuotari eustea, gure lan baldintzen kontura. Emakume aurpegiadun plantilla bat baita kolektibo prekariezatua asko bezala. Urteko 18.200 euroko gutxieneko soldata bermatua eta soldata igoerak eskatu dituzte. Genero arrakala eta gainerako zaintza sektorearekiko arrakala minimizatzeko. Gainera lanaldi murrizketa esanguratsua eskatzen dute. Gaur egun urtean 100 ordu baino gehiago lan egiten dute, asteko 35 ordutik gora. Era berean arriskugarritasun plusa ezartzeko eskatu dute, bajak osatzeko, uztartzen neurriak hartzeko eta sexu jazarpeneko protokoloak ezartzeko beste abertze. Gogorarazi dutenez, osasun mentaleko gaixotasuna dituzten pazientekin lan egiten ari gara zentro batean. Hoietako batzuen profila oso bestelakoa da duela urte batzuetakoen aldean eta erasoak areagotu egin dira kopuruan eta larritasunean. Eta langileok babesi gabe sentitzen gara adierazi dute. Zentzu horretan enpresak ez du inolako neurririk hartzen etengabe jasaten dituzten erasoak gutxietzeko edo saihesteko. Horregatik hitzarmen duin bat eskatzen dute eta hori lortu arte borrokatuko dutela iragarri dute. Nafarroko lehendakariak Tafallako Marqués de la Real Defensa ikastetxe publikoko ikaslek uholdei eta ingurumenari buruz egindako Potamos Zidakos makroproiektua ezagutu du. Ekainaren 5 igandean ingurumen mundu egunean lehendakariak bere hitzaldian ikastetxearen eta ikasleen konpromiso handia azpimarratu du ingurumena klima aldaketaren aurkako borroka, iraunkortasuna, zirkulatasuna eta elkartasuna bateratzen dituena. Gai hoiei buruzko ekintzekin jarraitzera animatu ditu, ildo horretan lehendakariak gogorarazi du pasaden apirilaren 2 aho batez onartutako klima aldaketari eta transizio energetikoari buruzko foru lege berriarekin berotze globalaren ondorio negatiboak murriztea eta ingurumenerako eta personentzako arriskuak murriztea ahalbidetuko duten politikak egitea lortu nahi duela. Europako Aste Berdearen barruan Itziar Gomez landagarapeneko eta ingurumeneko kontseilariak bilera bat izan du Bruselan ekipo Europa Gazte elkarte europeistarekin eta klima aldaketari buruzko kezkak azaldu ditu. Bileran Gomez kontseilariak gobernuak gai horrekin duen konpromisoa adierazi die eta garatzen ari diren ingurumen politikak azaldu dizkie. Nagusiki klima aldaketari eta transizio energetikoari buruzko foru lege aipatu du baita Navarra Green estrategia edo Nafarroko ubidea plaka fotovoltaikoekin estaltzeko lidergo publikoaren proiektuare. Energia berdea eta ingurune naturalean eraginik ez duena sortuz. Europa taldeak bestalde Europaren aldeko zuhaitz bat kanpaina izan du hizpide bileran. Kontseilariak lehen eskutik ezagutu zuen ekimen elkartearekin legealdia hasieran egindako bileran eta bileran jardunaldi bat egiteko gonbita egin die gazteei. Gure basoen baso kudeaketa iraunkorra eta Nafarroko baso agenda ezagutarazteko. Nafarroko aldizkari ofizialak pasaden ostiralean argitaratu du suhiltzaileen 55 lanposturako oposizioan onartutakoen behin betiko zerrenda. Guztira 787 pertsonek eman dute izena. 721 gizonezko eta 76 emakumezko. Lehen azterketa ekainaren 28 izango da Nafarroko Unibertsitate Publikoko ikasgelategian. Plazetako bat lortu nahi duten 787 pertsonetatik 769 txanda irekikoak dira eta 18 sustapen txandakoak. Lehenengo azterketan oposiziogilek gehienez 150 galdera bete behar dituzte test motako galdetegi bati egin beharko dioten aurreginez 150 minututan. Galdetegiak 4 erantzun aukera izango ditu eta erantzun oker batek erantzun zuzen baten balioren eren bat kenduko du. Bigarren azterketa gaitasun fisikoak baloratuko ditu eta froga teorikoetan kalifikazio onena lortzen dutenak 120 pertsona izango dira gehienez.
Nafarroko lehendakariak CEPen antolatutako enpresa korporazio publikoen bigarren topaketaren irekira ekitaldian parte hartu du. Txibitek ere erakunde horretako presidente kargua du eta adierazi du sozietate publikoak balio handiko tresna direla errekuperaziorako eta garapenerako eta eraldaketa ekonomiko eta sozialaren oinarriak ezartzeko bultzada eragin dutela. Bertzea bertze nekazaritzan, digitalizazioan, medikuntza personalizatuan edo adimen artifizialean. Lehendakaria jardunaldian landu diren gaien jasangarritasunaren eta berrikuntzaren garrantzia azpimarratu du. Berrikuntzari dagokionez azpimarratu du Nafarroa gai izan zela 80ko hamarkadan industria sektore berri bat sortzeko, berriztagarrien sektorea alegia. Nafarroko enpresa korporazio publikoak bultzatzen zuen berrikuntza espiritu horrekin lanean jarraitzen dugu aurrerapenean, kohesioan eta berrikuntzan oinarritutako eredu ekonomiko eta sozial berri baten aurrera egiteko. Lehendakariak erronka bat aipatu du, gure ekonomia digitalizazio justu baterantz eraldatzea, transizio ekologikoa bizkortzea, lurralde egituratzea eta gure bizikidetzaren esparruan sakontzea. Horretarako nabarmendu du beharrezkoa dela kanpo dimensio argi bati eustea, non administrazio publikoa korporazio barne gai den urratsak markatzeko. Baliabideen kontsumo arduratsu garen bidez, gure aztarna ekologikoa murriztea ikatzi gabeko ekonomiarako transizioa eta berdintasuan eta ekitatean aurrera egitera dira, jada inork zalantzan jartzen ez dituen gakoak. Etorkizuna jasangarria izango da edo ez da izango presidenteak adierazi duenez. Nafarroko Gobernuak Kultura eta Kirol Departamentuko liburutegi zerbitzuak eta herritarrekiko harremanen departamentuko bizikidetza eta giza eskubideen zerbitzuak elkarlanean egiten duten bakea eta bizikidetza lantzen duten liburutegiak programaren bitartez 4. urtez jarraian haur, nerabe eta helduentzako 9 tailer jarri ditu Nafarroko liburutegi publikoen eskura, euskeraz zein gaztelaniaz. 58 liburutegik parte hartzen dute ekimenean eta 110 saio sustatuko dituzte ekainan, uztailan, abuztuan eta iraian. Tailerrak 2022ko 4 hilabetetan garatuko dira eta naizen alboan pobreziaren eta gizarte bazterkeriaren aurkako borrokaren Nafarroko sarea, Ideas Fundazioa eta Oiplai enpresak proposatzen dituzte. Hainbat gai jorratuko dituzte hala nola bakea, sareetako indarkeria, aniztasuna, hau da desgaitasuna duten pertsonak edo transexualitatea, errefuxiatuak, pobrezia eta bazterketa artistikoa. Aste honetan hasi dira landatzen Iruñan parterretarako udaberri uda sasoiko 36.000 bederatzireun lore landareale. Berdegunen zerbitzua lanean hasi da espazio publikoan landare loredunak eta lorerik gabeak dituzten 70 bat parterretan. Urtaro horretatik aurrera ez da landatuko San Nikolas portalarekin bat egin eta 200 bat landare behar izan dituen parterrean. Basotxokaletik takonerako sarbidean obrengandik kendu da. Eta Sabikasen omenezko eskultura monumentalak ordezkatu du Zaragozako etorbideko Iruñako sarrerako biribilgunean zegoen parterrea. Biribilgunearen barrualdeko konfigurazioa aldatu egin baita. Udazken neguan 58.000 ale landatu ohi dira, baina udan beti ale kopurua murrizten da, izan ere sasoi horretako landareak gehiago hazten dira eta beraz haien artean tarte handiagoa utzi behar da. Ohikoa denez, espazio publikoan dauden parterrean 2.500 metro karratutako konposizio koloretsuak sustatu dira. Hiritarren egunerokotasuneko elementu apaingarria baitira. Irla berdea, txiki gisa eta hiri espazioaren antolamendu elementu gisa funtzionatzeaz gain. Azken horrek hain zuzen garrantzi handia dauka haien konfigurazioan serie laburrak edo luzeak aukeratzen direlako parterrea oinezkoendako den edo ibilgailuendako eremuan dagoen kontuan hartuta. Joan etorrietan autonomia lortzea eta horrekin batera gizartaratzen laguntzea. Azken asteotan Iruñeko udalak Las Poderosas taldeko emakumei bizikleta zibiltzen ikasteko eman dien prestakuntza ikastaro espezifikoren 2 helburuak dira. Maiatzean, salerosketaren kontrako ekintza elkartearekin sinatutako hitzarmenaren barruan. 14 emakumek parte hartu dute ekimen honetan. 8 egunez eskoletara joan da eta guztiek ikasi dute
pedalei eragiten eta bizikleta gune lasaietan edo trafikorik gabekoetan ibiltzeko behar besteko trebetasuna eskuratzen. Las Poderosas talde hainbat nazionalitateko, hau da Nigeria, Senegal, Maroko, Brasil, Errumania, Japonia, Espainiako emakumek osatzen dute. Emakumen eskubideak defendatzeko eta eragiten dieten indarkeria guztiekin amaitzeko. Prestakuntza horretan parte hartu duten emakumek ez zuten aukerarik izan emakume izate hutsagatik edo testuingurutik bizikletan ibiltzen ikasteko, eta prestakuntza horrek pedalei eragiten eta autonomiaz mugitzen ikasteko aukera ematen die. Prestakuntzak 2 asteko iraupena izan du eta guztira 18 ordu iraundu, astelehenetik ortzegunera egunean 2 ordutan banatuta. Ekainaren 15 udako denboraldia hasiko da Arantzadi kirolguneko eta Guabos Sanduzelaiko udar igerilekuetan. Udako denboraldi hontarako abonua atera nahi dutenek irailaren 14an amaitzen da, online egin dezakete jada. Arantzadi.probis.es webgunean, prezioek ez dute aldaketarik izan iazkoarekin alderatuta. 25 eta 64 urte bitartekoentzako udako abonuak 80,75 euroko prezioa du, 14 eta 24 urte bitarteko gazteentzat 60,50 eurokoa, eta 65 urtetik gorakoentzako eta 13 urtetik beherakoentzat prezioa 40,30 euro dira. Esteka horretan bertan eguneko sarrerak ere erosten aldira, 2021eko prezio berari eutziz, 25 eta 64 urte bitartekoentzat eguneko sarrerak 4,45 euro balio du. 14 eta 24 urte bitartekoentzat 3,05 euro, eta 65 urtetik gorakoentzat eta 13 urtetik beherakoentzat prezioa 2,70 euro dira, edozein egunetan.